Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, Unat magazinera gaur otsailaren 28. eguna dugu, asteartea, eta gaurkoan ere bi elkarrizketekin gatoz lehenik eta behin Olaia Intziarterekin egonen gara. Jakinen duzunez, lehengo lepotikan burua diska kaleratu zuen iaz, kanden urtean, eta orain kontzertuak ematen dabil. Handik hemendik eta Iruñan ere bai, joko du martxoaren 3an, zehazki Ortziral honetan, Iruñan izanen dugu, beraz berarekin solastuko gara, bera pixkat hobe ezagutzeko eta diska bera ere hobe ezagutzeko. Bigarren elkarrizketan berriz bertze kontu batekin gatoz, kasu honetan Sabin Bengoarekin edo Sabino Kuadrarekin egonen gara, Sanferminek 78 gogoan kolektiboko elkarteko kidea da bera, eta Maria Concepción Andreak torturak jasan zituen 1973an eta orain horren inguruko kereila bat jarri dute. Sabine kontatuko digu askoz hobe zer dagoen honen atzean. Guzti hori baino lehen has gaitezen, hori bai, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1940 urtea zen telebistan lehen saskibaloi partida transmititu zuten. Fordham University bez University of Pittsburgh Madison Square Garden aretoan. 1953an James Watson eta Francis Crick zientzialariek ADN-aren egitura kimikoa zehaztu zuten. Eta 1983an Wacom, Texasen Bureau of Alcohol delakoaren agenteak Tobacco and Firearms erantzi ziren Eliza Desbidaniaren asediorako David Koresh liderra atxilotzeko ahaleginetan. 4 polizia eta bortz Davidiar sektako kide hil ziren asedio horretan. Goazen gaurko lerroburu nagusiekin. San Cristobal gotorlekuari buruzko lan taldea eratu da memoriagunea izendatzeko. Nafarroa eta Argentina garapeneko plan bateratu bat lantzen ari dira, enpresa sektore giltzarrietan ikerketa eta berrikuntza sustatzeko. Ingurumenaren aldetik eraginkorragoak diren egokituta dauden eta wifi sarea duten 15 autobus berrirekin herriberako garraio publikoko zerbitzu berrien bidaia kalitatea hobetuko da. Urtebete duen Ukrainiako gerrak Nafarroan 1000 errolda berri eta asilo zein babesleku larrialdietarako eredu bat utzi ditu. Nafarroak Europar Batasunaren aurrean duen ordezkaritzak foru erkidegoek 100 ekitalditan baino gehiagotan parte hartzea ahalbidetu du. Aierdi lehendakariordeak iragarri duenez etxe bizitza publikoen lizitazioetan egurraren egiturazko erabilera eta eraikuntza industrializatua baloratuko dira. Mariasun Landak, Elsa eta Paradisua aurkeztu du Elena Odriozolaren ilustrazioekin argitaratu berri duen liburua. Irati da historiako euskerazko film baten estrenaldirik onena. Begirada bat Ukrainiari erakusketa Iturramako zibilboxean ikusgai egonen da martxoaren 31 arte. Ariztia liburua argitaratu du Asier Gogortza berako artistak. Ea zer dagoen agenda kulturalean. Gaur zinema eta zientziaren ziklo honen 6. edizioan zenbait film eskainiko dira jatorrizko hizkuntzan euskarazko azpitituluekin. Haien artean Fire of Love Kuri Asier Hilarionen aurkezpenarekin. Golen Baiona zinema aretoetan atxaldeko 7:00. Eta asteazkenean abentura historia aurrean aurrentzako filma eskainiko dute Patxi Larraintzar eskolan atxaldeko 8:00.
Hortzegunean LGTBIQ+ kolektiboaren eta osasun mentalaren arteko heldulekuak izendutako hitzaldia egonen da. Cibibox Kondestablen izanen da 6etan Maier Irigoyen Ulaia, psikoterapeuta gestalt humanista, ekintzaile transfeminista eta zauriak dokumentalaren zuzendakidearekin eskutik. Eta bertsoaroaren barne bertso afari sentsoriala geltokin atxaldeko 8etan. Bertan izanen diren bertsolariak hauek dira: Alaz Neuntxalo, Nerea Ibarzabal eta Sustrai Kolina. Gai jartzailea berriz Ander Aranburu izanen da, sarrerak 21 euro geltokin eskuragarri. Eta Kabiak ipuin kontaketa eta Kamixibai, Arrosadiako liburutegi publikoan, 8 eta erdietan. Hortziralean, Irriziklo 2023 umore zikloari hasiera emateko Antxon Telleriaren Nekatutak bakarrizketa martxoaren 3an atxaldeko 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan. Eta larunbatean Sormen lantegiak familiartean Arrizko kaktusak eginen dituzte Iturramako Cibiboxean 11etatik ordu batara. Baitere, zerbait egin nahi dugu baina ez dakigu zer zikloaren barruan nartzisista narkotikoak Ana Sauesen eskutik. 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat zuzenduta goizeko 10etan plazaran. Eta non dago eguzkilorea, zinema eta astronomia uztartzen dituen emanaldia eskainiko dute Iruñeako planetarioan arratsaldeko 8etan. Goazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen lerroburuan Nafarroak alokairu publikoko 810 etxebizitza aurre ikusi ditu. Navarra Social Housingek bigarren faseak 24 herritan eraikiko du 2026 arte. Guztira 4.866 gaztek eta familiak jasoko zituzten laguntzak 2022an. Argazkian berriz, Jagoba Arrasate eta izenburuan iritsi da egiaren ordua osasunarentzat kopan. David García selekziorako kinielan sartu da berriro. Berri gehiagotan, Nafarroako enpresek ezin dituzte 4.052 lanpostu bete. Baita ere, Iruñean bortxaketagatik atxilotutakoak aurrekariak zituen, Satsek gaurko grebari eutsi dio osasunarekin akordioak lortu ez ostean, eta mugikortasun osasungarri, irisgarri eta unibertsalaren aldeko apustua egin du Iruñean eta eskualdean. Eta Diario de Navarran, Nafarroan gehien bilatzen diren profilak ingeniariak, eskorga gidariak eta soldatzaileak. Industrian, automobilgintzan eta nekazaritza industrialean dauden zailtasunak nabarmendu ditu adekok. Argazkean Inigo Larrainzar eta Jon Andoni Goikoetxea atzo sadarren. Biak osasuna eta atletikeko leyendak, biharko finalerdia aztertu eta euren oroitzapenak errepasatu dituzte. Luis Zabalza finalerdiaren aurrean ilusioz gainezka, hilabete dugu Osasuna Kopako finalera iristea amesteko, esan du. Baita ere, Tafaia bateria fabrikarik gabe geratu da, finantziazio faltagatik, izan ere Fagor Ederlan, Inoengerni eta Ingetearn enpresen Nabat proiektua ez da aurrera aterako. Eta Gara egunkarian, Londres, Belfast eta Europar Batasunaren arteko harreman berri baterako ituna. Bruselak eta Erresuma Batuko gobernuak bertze akordio bat itxi dute Irlanda iparraldeko protokoloari buruzko eztabaidari amaiera emateko. Argazkian Gasteizko kale elurtu bat eta izenburuan kostaldea ere zuri otsailaren azken arnasean. Berri gehiagotan, Arriolak kontratu zuzena egin zion bere sailburu ordearen enpresa ohiari, AIK Pablo González kazetariaren askatasuna eskatu du eta Italian lehen aldiz emakume bat aukeratu dute ezkerreko alderdi nagusiaren buru izateko. Eta Berri egunkarian, Ipar Irlandako protokoloaren ituna sinatu dute Erresuma Batuak eta Europar Batasunak. Brexitaren ondorengo urteotako desadostasun nagusia izan da Irlandako mugaren estatusa. Bertze mekanismo bat adostu dute salgaiak pasatzeko. Alderdikideen eta DUP haen babes behar du zunkakek oraindik. Argazkian ondoratutako ontziaren ondarrak atzo Italiako Crotona hirian, eta izenburuan 100 migratzaile inguru desagertuta daude Italiako kostan. Gutxienez 62 lagun hil dira igandean gertatu zen Ondortzan penintsularen hegoaldean. Giorgia Meloni lehen ministroak pertsonen trafikoari egotzi dio erantzukizuna. Berri gehiagotan kolono israeldarrek
Kalte handiak eragin dituzte Palestinarren auzuneetan, eta Poloniako auzitegi batek bertze 3 hilabetez luzatu du Pablo Gonzalezen espetxealdia. Eta Euskal Herria irratian osasun langile guztien duintzea eskatu diote gobernuari. Gobernukideek bilera egin dute gaur adostasun batera iristeko, bihar bilduko da funtzio publikoko mahai orokorra. Alboko berrian, Ezkabako gotorlekoa memoriagune bihurtzeko lantaldea eratu dute, eta azkenik gobernua akusazio gisa aurkeztuko da Gazteluko plazako sexu erasoaren auzian. Gaurko eta biharko eguraldia, gaur asteartea negu giroarekin jarraituko dugu, tenperatura baxua izango da, eta iparraizeak sentsazio termiko oso hotza ekarriko digu, bertze egun batez, barnealdean gainera izotza egingo du. Zerua arras hodeitsu egonen da eta noizbenka prezipitazioa izanen dugu, elur edo elur busti moduan barnealdean, elur maila 100 eta 300 metro artean egongo baita. Atxaldetik aitzinera prezipitazioa eskasagoa izanen da. Eta bihar asteazkenan, ildo beretik abiatuko da. Egunaren lehen zatian hodeiak izanen dira nagusi eta noizbenka euria edo elurra eginen du. Batez ere mendebaldean, elurkotak maila arras baxuetan jarraituko du 100 eta 300 metro inguruan. Atxaldetik aitzinera atertzera eginen du, baina hotzetik jarraituko dugu eta barnealdean izotza agertuko da. Asteazkenean ere haizeak iparraldetik joko du, baina aurreko egunetan baino ahulago. Eta gaurkoan errandu moduan, Olaia Intziarterekin egonen gara, trikitilari aski ezaguna. Olaia, zer gizea, erratzuko inautetan? Arrasoki, erratzuko inautetan. Bai, orai badutola fisiora gateko beharra, baina... Bai ez, sorbaldak eta bihatzak eta... Ez, probetan, bueno, ez da broma, hoi da, Olaiaren bertze bertutetako bat, baina gaur ez gara horta zaituko, Olaia Intziarte, abeslaria, lehengo Lepotikan burua, diska kaleratu zuen, ganden urtean, eta, bueno, orain ura horren emanaldiak egiten ari da, handik hemendik, Euskal Herri guztitik zehar, eta Iruñan egonen da hortziralo honetan, Txintxarri ostatuan, beraz, bueno, hortzen aukera hurbiltzeko eta Olaiaren musikaz gozatzeko, eta gero Ibaetan ere bai, egonen da larun batean, hortzen bi aukera. Gu gaurkoan Olaiarekin solastuko gara, bera pixketo ezagutzeko eta diska hori hobe ezagutzeko. Beraz, orai bai, arratsaldeon serio, Olaia. Atxaldeon, maizuri ere, serio, gorka. Atxaldeon, Olaia. Bueno, diska kaleratu zenuen, beraz, pentsatu dut denbora bateko lana izan dela, kontzertu batzuk eman dituzu, ze sentsazio, orain? Orai, egerran, ja kontzertuetan pixkete kokatu gehiago, zuzenekotan nahiko kokatu, eta bertze, ezakit, asimilazio fase batean edo. Badu sentsazio, pastu direla denbora gutxien gauza egunitz eta nago pixke bat filtratzen dena, eta orai da momentu bautena gogua sortzen segitzeko eta batuztenak idea berriek edo. Zegoen izola pixke bat blokeatu, baina karo deronan arira ere bai. Bai, diskakin orokorrean, ez dakit, guai, oza... Bai, edukiko kriston harrera eta ez nuen espero inondik inora, eta hau erraten dut zintzoki, ez dut erraten, badakitze erantzunen hau zuen seguraski, baina egitan ez nuen espero edukidun oi hartzuna edo, bueno, mugimendu hoi egon dena ez nuen espero, eta orduan arraskontenago, zeren gauza bat da ez espero izatea eta bertze bat nahi ez izatea, ez dut erranen hau nahi ez nuenik, orduan konten. Gero gaina Davidetan ere izan du nahiko presentzia, kontzertuan dara batez boloak erraten duzuek, baituzue, beraz, bueno, konten alde horretatik ere bai. Bai, arraskonten eta oraia sentitzen dut bapatean nola responsabilidade, punto bat ere bai, zeren egia da zerbaitek asotza hundi sortzen duelaik edo bapatean horrazten direlaik gauzek mugitzen eta jende solasten edo zuk erantzun bezala edabideak pixket horrei oi hartzuna edo ematen, bapatean jendeak espero ditu gauzak. Eta nik eina hundienan egia da nahi dutela zuzeneko bat pixket gure gustuan arabera eta gure baliabideen araberakoa
Eta horrekin nahiko tranquil sentitzen naiz nire taldeakin eta dena ere bai, baina bai egie dela batzutan pentsatu zela, ostras, eta espaldin bada igual espero zuten bezalekoa edo egie da ez dela nire responsabilidadea, orduan nago pixket horrei neurria hartzen edo. Nolabait ere sortzen da gero decepziorako aukera. Igual hasieran ez dago, ez? Hasieran da zerbait berria nolabait ere agertzen da. Claro, behin atera duzula zerbait eta gero espektatibak ere bai pentsatzen dut. Claro, ja egin duzurik zerbait gainera, ez? Aski lan ona, lehengo potikan burua bezala. Ba, karo, gero ere bai, jendea hor pixket egoten da esperuan, eta nik badakit artista bati baino gehiago horrek, bueno, sortzen diola ezin egon bat eta presio batzu. Bai, batez ere lehendabizikotan, edo tokien arabera, adibidez, etxean jotzen baldin baduzu beti ere presiona doblea, eta bueno, baina hartzen zaio, nire ustez hartuko dutela neurria mantxo. Guk ez datzugu erranen zer egin, Olaia, bagit ez zaizula gustatzen, así que ez dukusiko duzu nola kudeatu kontu hau. Lehengo lepotikan burua, Olaia, horra agertzen dire motiboak, ez dakiz zure bizi pertsonalekoak, familia, bueno, zure xakurra ere bai agertzen da. Nolabait ere zure sustraiei omenaldi bat dela erraten alda, holako zerbait? Bai, azkenean, bilatu nuen inspirazio haunitz, ni txiki batengan. Azkenean aurrek dire, aurrek, ezakit, ez naiz hontan batera ditua, baina erranen nuke 0 urtetik 3 urtera bitarte edo oraindik ez dela burmuina haunitz kontaminatu biziko egon daitezken traumetaz orokorrean, orokorrean eta hemen, eta bueno. Baina bai emozioak hartzen dutela leku gehiago eta eskaintzen zaiela leku gehiago zeren da humanoa, eta heldutzen garen denean ja joaten gara bizket horrei kriston gestion txarra ematen gainera, zeren ez zaiku erakusten. Eta haunitzez ere mentalago bizitzen. Eta orduan, puntu batean hartu nintzen arras mentalki bizitzen nahi nintzela eta ez lertzegatik emozio haunitze saiesten. Eta orduan egin nuen lanketa hori ni txiki batekin konektatzean da. Eta hortik egia da, bildu nuela kriston ez dakit nola baina inspiratu ninduen pile bat. Eta hortik erran jode, zertu ez dut diten ibilbide musikal bat, ikitatik gaur egun arte nirekin egon diren musikak eta inspirazio kulturalak ere bai biltzen dituena. Eta karo, hien artean baita ere, horiek ere bai representatzen dire etxean, familian, eta alakotan. Orduan, bai, ninoen pixket horren bilduma bat ere bai, eta horregatik badaude hainbertze keinu musikalki edo letristikoki baita ere. Baita ere, igual baita ere zurekin, nola erran, zu pixket hobe ezagutzeko edo kokatzeko, ez, momentu batean erraten du, ez? Mundu nahasi untan ere, gaur egun batez ere, zutan ez dakigu non gauden ere, eta kasunten pixketez begiratzea, nondik tortzen zaren, edo nola izan den ibilbideoi, laguntzen du erraten, hau da Olaia Intziarte, gero kamisetetan agertzen den Olaia Intziarte hori. Akitu dire kamiseta horiek. Akitu dire? Bai. Ez baino, bai egia da, azkenean, errantzaten Ekain Perezek elkarrizketa batean, bere badu programa bat arras interesgarri izena dena Lore Ostoak gomendatzen zut. Errantzaten berak, eskatzen ziela musikari desberdinei ekartzeko kantu bilduma bat beraiek aitzen zuten musikai buruz, izan daiteke gaur egun, izan daiteke lehenago, edozein gauz. Baina ertzen zaten, azkenean horrek haunitzetan gehiago hartzen du persona batei buruz, ezen ez berak indezaken musikak edo bere lanak esplizitoki. Azkenean zu zara gehiago zer aitzen duzun, zer egiten duzun, baino zentzu haunitzetan orduan pixkete horri bai eman nahi nion joku. Hortaz, badire bertzeak bertze, hainbertze kolaborazio akaso diska honetan? Eta dire hori da, temporalki ere bai zentzua duten kolaborazioen eretako. Ez da bakarrik miresten ditu dalako artista bezala eta naizelako fana. Edo eduki bezalako tratu ona, edo batzutan esperientzia batzun arira, adibidez, Joseba Tapiakin jagonan nintzen uda batean jotzen, koroak egiten eta hola, ordezkaritzak egiten, eta gainerakoak pixkete bizitzan arira
pues eman ahal izan dire. Kenduz igotzekin, jofekin, enola deustaz zautzen, eta erranen idatzi behar diot, eta bertze pasten den, eta geroztik harreman arrazona dute. Baina bai, niretzat dire, temporalki ere bai zentzua duten artistak, egon daiteke Joseba Tapia niretako ez dela bakarrik berak egin duena, baizik eta egiten duena modu konstante batean ere, eta iduritzen zait beraiek Tapia eta Leturia bezala egin zuten ere bai dela arras, ez dakit, arras esanguratsua eta ni personalki inspiratzen haunitz. Gero Peti ere bai, dela, ez da oraingo kantaria, betitik zautu izan dudan edo adolescentziatik kantari bat da, eta berako mugimendu hori guztie errepresentatzen du, eta arrasfana naiz, eta daude berriagoak ere bai, adibidez, Olatz bezala, edo Jofe bezala, edo Kris eta Leire bezala ere bai, laineko abeslariak zirela, eta gutxikitan adibidez ginen superfanak lainenak. Bai, da bertze adibide bat niretako. Olaia, lo que pasa, gero hau, kontzertu batera nola eramaten da? Nahiko iduritsu. Adibidez, erranen nuke arazo handiena eduki dudala, arazo handiena. Bura uste handiena, adibidez, MJ kantua errepresentatzeakin, karo, delako J bat, gine soinu handiekin, gitarra batekin eta 3 bozekin. Eta bere xarma ere bai, igual mantentzen du 3 boz horietan, ezakitze, hasieran hasi nintzen trikitixakin jotzen, eta Erikek laguntzen ninduen gitarrakin, eta hau nintzetan egia da Leire etortzen dela kontzertutara. Arras lagunek garelako, eta sortzen da, nahi, adibidez Iruñako eratorko da. Eta orduan igual kantatzen dugu hori berekin, ezakitze, edo orai hasi naiz jotzen gitarra hutsean, eta ez dakit igual bertze rollo bat izanen da, baina kontzertu batean erranen, eramana nuen trikitixa, eta erranen, ez du gogei trikitixa hartzeko, eta erranen, jo behar dut gitarrakin eta bertze pasten den, eta gustatu zite egiten, eta jazta. Orduan badu da bertze gauze bada, baina, hola salbatu nuen. Eta gainerakoak badaude sampleak, badaude disparatzen diren gauzak adibidez, Joferen zatia disparatzen dugu eta ni gainetik kantatzen dut, baina hor dago bere goza ere, eskatu nion baimena. Eta hor disparatzen dugu bere ahotsa, edo Olatzek egineko koro batzuk ere disparatzen dire, ez dakit hola pixket. Bertze kasutan ez, baina badaude gauze batzuk bai disparatzen direnak eta ez da igual soberana aritzen ere noren boza den edo norena ez, egia da. Hain nintzen pentsatzen, MJ erran duzu, MJ ere bai da Spidermaneko hori. Spidermaneko Peter Parkeren gustatzen zaion pertsona MJ. Bai, Mary J. Mary J. Bai, edo Mary J. Nera matxi da Maria Jesus. Mary J. Ditu horrek Mary J, nera matxi. Akaso gaztetan ibili zen hor Spidermanekin. Beretan ez dakit. Galdetu nahi nizun baitere Olaia, eta gero badut orain, etorriko da sorpresatxo bat zuretako. Baina bai galdetu nahi nizun, Nafarroko herri txiki bateko abeslari neska hor, asteriskorekin. Neska izateak, ezagin dola baldintzatzen du musika munduan, ibiltzatzen petxetu ez dela berdina Madrilen sortzea eta izatea klase altuko adibidez. Erranen nuke, ez dutela hartzen kondena bat bezala, baizik eta alrebez. Niretako laguntzen hau kontekstu horrek. Batez ere erran dute Nafarro iparraldeko herri txiki batekoak izateak. Iduritzen zaitelako ondare bat dugula, adibidez, Euskal Herri mailan denok dakigu dagoela zentralizatua fokoa Gipuzkoan, musikalki. Edo bertako taldeak direla hundienak edo hundienetakoak, normalen hor muitzen dela, badaude excepzioa honitze, eta badire, ni zer dakit, erranen dugu zetak izanen dela talde handienetako adibidez Euskal Herrian, argizuko dira, bale. Baina ez dakit, nire ustez bai foko handia dagoela Euskal Autonomia Erkidegoan, karo, bertze denean bezala, baina bai hori izan daitekeela bereizgarri bat, zeren Oronozko izanik jasotzen alduten ondarea, da desberdin gainerako ek jasotzen duten narekiko edo ez dakit.
eta ala moduz, iparraldeko batek jaso dezaken ondare ere bai desberdina da. Eta gauze bat da, ez digula inongo kasu egiten. Baina nik uste dut hortan laguntzen hauela. Eta neska asterisko izateak jasanarazi dizkit gauza honitz, jasan beharko ez nituzkenak, baina aldi berean horre ikusten duten gauze hona da nik orain neska asterisko musikariekin, ez zaitela hola gustatzea deitzen, baina egin dezakedala komunidade bat eta gure artean sortu sare bat izan daitekena super aberasgarria. Eta horre ikusten dut alde honoi. Da, miseria bat pasa behar izatea, pasten diren eta pasten dugun gauzak, baina potentziatzen duzte bertze gauza honiz, eta nik adibidez horre ikusten dut alde hona saretze horretan, edo dire gero eta espazio eder gehiago sortzen gauza hauek konpartitzeko eta gure artean alduntzeko zentzu hortan. Shakira eta Karol G bezala? Nor dire horiek? Adibidez. Narbartekoak edo diren. Narbartekoak, ez? Naski Karol Legasen sortuek. Karol Legaseko. Legasako Karol. Hola, ja. Txorradak aparte, karri datzugu gaur sorpresatxo bat. Gaurko elkarrizketa dugu diferente, eta galdetu dugu zure inguruko jendia, ja zer nahiko zatzun galdi. Orden nire galdera anonimoak, batugu andana bat, eta bueno, ja zer diozun. Orden, baditugu hemen, kristoin parrastada galderena. Orden, bidali duten galdera oketako lehendabizikoak, onela dio, olaia. Uste duzu zure ama izan dela zu orai kantatzen egotean arrazoia edo zerek eraman zatzun kantatzera bertzela? Arrazoietako bat, nire ustez. Printzipala, ama eta etxea, baina arrazoietako bat, bai. Arrazoietako bat, ama eta etxea. Bertze batek arratzen du, 2 urtetako bideo bat baduzu, Paulina Rubion ilosigoaki kantue kantatzen. 2 urtetako haur horrek lotz gutiago edo askatasun gehiago zuen edo zein gauze kantatzeko orain golaiak baino? 2 gauzek. Lotz gutiago eta askatasun gehiago. Lotz gutiago eta askatasun gehiago. Zein da ridikulo edo lotz gehien pastu duzun momentue holtza gainean? Buah, hau pentsatu beharko nuke, hau ezakit azkar erantzuten alduten. Ridikulo edo lotz gehiago holtza gainean. Erranen dut... Erranen dut igual lotza ezakit... Bai, lotza gehien pastu izan dute momentuek, izan dire, lehenengo kontzertuetan, solfeoko kontzertuetan, pianoa jotzen, arizkunenean, eta nola ez, koro marabilloso horrekin kantu marabillosoak kantatzen hor lotza gehien. Eta ridikulo sentitu izan naiz haunditzetan. Hola, zerbait konstantea bezala. Lotxik edo beldurrik ez bazinu, olaia, ze ingo zinuen gustora kontzertu batean? Erranen dituzke gauza honitz. Ziarka edo altxapeka saiatzen naizenak nola baitere erten, baina beldurrik ez banu erranen dituzke denak inongo, eduki dezaken erantzunan beldurrik abe. Botako zenitun egundokoak. Bai, zertaz ez. Erten da musikari batek bizitako gauzen inguruen idazten duela, zure kasuen igual amesten duzunan inguruen idazten duzu? Bazuten bai, baina ametsak zer dire, ere bai. Nik uste dute, ezakit hau da nire psikologoan urik irakurketa, baina konpartitzen du desente. Azkenean ametsak ez dire pasten den historia bera, baizik eta historioetan bizitzen duzun emozioa. Egunean zehar edo astean zehar nizarrak ez dizulako espazio ikusten emozio horrei eta hor manifestatzen zaizu ametsetan, beraz. Igual ez zaude bat bertzetik hain urru. Bertze batek olaia galdetzen du, non pasten duzu denbora gehiago, estudioan edo Twitterren? Twitterren ez dut pasten denbora unitzik. Estudioan ere ez dutelako diruik estudio bat hainbertze denboraz pagatzeko. Orduan, karo, igual Twitterren, baina deskartez. Bietan guti. Hau agertu arrazen, olaia, B klasekoa zara? Ez dut nik idatzi, eske hau ze irakurketa luzea. A ber,
Bai edo Nik ez? bai asterisko. Bai asterisko, erantzun hona. Erdera traketsa duzu? Gero eta hobia. Baina bertze remedik ez dutelako eduki. Olaia, baztango izanik musikan iten diren Amaiurko gazteluaren erreferentziek zer sentierazten datzute? Nik uste dut, zer urtetan gaude, 2023, Oineken bai. ez? Txarren edut. Ongi be, eta jakin behar da historikoki nondik heldu garen, baina badire hor hito batzuk, ez? Gora ipatzen denak edo konstanteki, eta nire ustez, Amaiurko gaztelu beltzan inguruko kantuek kantatzen duzten jende erdiek baino gehiago, erran dute, ez dira kontziente egiazki edo ez dela sobera ohikoa jakitea historian ze pastu den horre eta hortik edo horren ondorioak zeintzuk izan diren edo nik zer dakit. Eta honitzetan arras erten den bezala ala ligera kantatzen dugu gauze batzuk, baina bai ongi da jakitean nondik heldu garen, baina ostras, orain nora eta gazi, edo ze pastu da, bosteun urte, bai ez dakitze, baina, karo, gero ora pastu dire gauze honit, eta hor ze pastu da, eta ze ustura badagoela. Ez gehiagi, pentsa. Ez dakit, iruditzen zait, hor badagoela irakurketa kozkorra, iteko, fosforitokin. Sorionekuri eginen diozu kanta bat? Ja, aurrera datu zaizkit batzuk. Ez, segurazki. Olaia, zer eskertzen duzu gehien ingurukoen gandik? Eskertzen dut gehien ingurukoen gandik, inguruen mantentzea, eta jakitea atentzio eskatzen, berek, atentzio behar dutelaik, eta onartzen eskaintzen alde ez duzulaik atentzio dire bai. Ez dakit esplikatzen naiz. Arrason. Eta zaintza orokorrean. Behatze batek, zure inguruko norbaitek galdetzen datzu, kaleratu duzun kanten artean zein izan da errexena sortzeko? Bai emozionalki eta igual denbora aldetik ere. Bueno, pues erranen nuke MJ. Bai, nahiko fite asmatura entrekitixakin eta bueno, gustatzen zait. Euskaraz eta Euskal Herrien posible da musikari izatea bertze bigarren mailako lanik gabe? Arrazaila da, arrazaila da. Hala izan nahi baldin baduzun, ustez, ez da posible ez. Bigarren mailako lanik gabe ez da posible. Eta izan daitezke musikarekin harremana dutenak, edo hala beharrezin harrekoak. Baina horren nuke... Eta zure inguruketatik bertze bi galdera gelditzen dire. Musikaz gain zerk estimulatzen du zure burbuina? Gauza unitzek, denak. Bai, denak. Biziunek. Biziunek. Eta azkeneko galdera konera dio, alderdi ekonomikoan pentsatu gabe, musikari izan edo baserri bat eraiki eta ez dituzun animalien talandaren esker bizi. Zer nahi goko zinuen? Baserri edo musika? Erranen dut musika, zeren nahi dut vegetariana izan, eta animalioi esker, nahi du animali horiek jaten bizi zarela. Eta ez haiei esker, bai, karo. Esnia arroltziak igual. Bizi eman dute zuregatik, literalki. Bai, esnia arroltzia, baino esnia hoi bere zaretxenako behar luke, eta, ez dakit, halako... Ez dakit hor baitut konflikto kozkorra, nahiko nuke, ni bizi naiz baserrien animalien erdian, baino, esker, ez dakit. Erranen dut musika, baina ez dakitelako bizitzen musika egin gabe. Venga, bale. Eta azkeneko galdetzen dute, ja nor maite duzun gehiago, Lierni edo Maite? Ez dute sartu galdera. Ze pena, erantzun behar nuen. Ez. Hoi harpatzera sartu dugu. Olaia, pentsatzen nahi zen eta hoi alboratuta inguruko egin datzuten galdera horiek, bertze kontu batekin, eta pixket nola ibili garen irriz,
zuek zuen artean zure kamiseta famoso hoiekin, nik uste dut etorkizun batean izanen direla, bakizu, holako zera snob bat, ez? Igual kolekzionistek edo biletuko dutena, como... Bueno. Holako movida bat. Ja, zelotx. Galdetu nahi nizun, momentu batean, zaila den egoa kontrolatzea. Erran nahi dut, ez? Zeren, karo, hor hasten zara, hartzen fama bat, erran duguna, ez? Edabidetan eta bar, zuk bera duzu esaldi bat, ez? Erraten duzuna, ondokoak mires eta ni ez kondena maikabea, ez? Nola bitero hor gaude beti konparatzen. Eta ez dakit, ikusten duzu erreixe momentu batean horrekin ere bai xoratzea, akaso? Nik egirran ez. Gero igual hemendik 10 urtera, bapatean kusko nauzu eta erran gauzu. Zer ezurre. Baina, ne ustez ez, arras garbi dutelako zertazite duten hau, eta ez garela deus inor orokorrean, zerra nahi dut. Eta segurazki, igual ez, baina baldin manitzen mediku bat biziek salbatzen duena, erran gauze bera, zerra nahi dut. Sin más, jazta, iten dut kantuak eta horiek eduki dezaketen hori hartzuna edo, kanpoan pasten aldena edo, eske hori da bertze kontu bet, hori gaten zaizu eskuterik. Eta nire ustez bautela inguruen jendea honitz edo zein gauzen aintzinean, guzti eman iman nagoela pixke bat raro edo, bai, zuk erran duzun bezala jokatzen, errango zidatela, eta errango den, ja. Orduan, superigroso bera guztien hortan, egirra. Olaia, gero, harritzen duen bertze kontu bat igual zurekin da, haitzen baduzu zure musika eta zure letrak, ezakit ongi nola erra, baina bai dire igual letra nostalgikoagoak, ez momentu batean seguraski arront intimoak, gordinek, haunditzetan, ez, gogorrak batzuk ere bai, baina gero aldiz, zu, ez dakit, aski humoretsua eta alaia zara, orden, ez dakit hor zepasten den musik erabiltzen duzun bizket hor refugio bezala, ez, hor altxatzeko igual zati intimoena, existentzialena, eta gero, bueno, ez dakit, bizitzari bertze aurpegi batekin ere begiratu. Karo, alere, bueno, izan daitezke zuzenago edo zeharkakoago, kantuen letrak eta bertze, baina nahi da ez dutela, igual historio bat kontatzen dut, baina ez da historio esplizito bat. Orduan, karo, nien historko nata edo zakitze elkarrizketatara eta erran, eske bireze miseria historio hau, porque xagua izatea una mierda, ez dakitze, ez dut informazio emanen, bertzenaz, hoi bai gantzitaitela eskutetik erabat. Eta gero egie da, konpartitzen dutela miseria arras jende gutikin eta arras momentu konkretutan, eta hori da zuzendu nahi duten, eta nire ustut zuzentzen hain izen zerbait, baina lertzer arte ez dut kontatzen, eta gero bat batean, orduan saiatzen nahi naiz hori lantzen, eta gero 4 personek badakizkitela burutik pastaltzaizkiten mobidak, edo eztabatek, edo bakarrik nire psikologak. Bai. Orduan, karo, iluntasun hori igual reserbatzen dut publikoki kantutan babestu, baina bertzenaz, bueno, disimulatzen dut igual batzutan nahiko ongi, eta egia da nahiko amak eta biek hartzen dugun bezala nahiko risotaz garela, porque batzutan ere bai humoretik egiten da, zeintzen da miseria. Poemak ere aspalditik idazten duzu, ez? Olerki, oroitzen naiz, igual zuetzara oroituko, baina... Lekarazko institutoko poema saria. Bai, nahiko aspalditik bai. Ez dakit niz hasiko nintzen idazten 14 urtetan edo. Bai, hortik. Bueno, guzi, ez dakit, ur guzi hoien nolabait ere ondorioak orain ere, ikusten dire lehengo lepotikan burua, diska horretan, bueno, gozatzeko, nik uste dut aski diska ederra dela, gainera harritzko dalako herri susi batetik diska, bueno, nik uste bikaina, hortzen dago, azken aldiko panorama musikaleko, nik uste harri bitxi hoietako bat izan dela, beraz gozatzeko aukera. Olaia, galdetuko izut bai azkenekoa, ez dakit, zein da diskako zure kantu kutxunena, galdetzen aldizut hoi? Bai, Zure mina eta gereziak. Zure mina eta gereziak? Bai. Horrekin geldituko gara, Olaien Ziarte gaurkoan, hemen pixket bera hobeki ezagutzen, eta bere musikaz gozatzeko, hoixen, erran duguna. Hortziralean, Txintxarrein, hemen izanen dugu, Iruñean, eta gero larun batean, hortzen, Donostian, Iba eta auzoan egonen da. Beraz, honekin utziko dugu gaurkoan hemen. Olaia, mila esker onditz. Esker mila zuei.
Goazen orain Iruñerriko udaletako albisteekin. Berriobeitin 2023ko aste santuko hiri kanpaldiak apirilaren 11, 12 eta 14ean izanen dira Berriobeitiko erabilera anitzeko eraikinean eta Artikako Maria de Maeztu kultur etxean. Horretaz gain oposizio lehiaketaren deialdia, arkitekto tekniko aparejadore lanposturako. Berriozarren martxoaren 6tik 17 egin ahalko da 2023-24 ikasturteko izen ematea Berriozarko Urtsintxa Haur Eskolan. Izen ematea 2 modutara egin ahalko da aurrez aurre edo erregistro elektronikoa erabiliz. Eta autobus geltoki zaharreko hainbat espaziotan, atezaintza harrera, jendearentzako harreta eta garbiketa lanak egiteko kontratua esleitu da. Aspace Navarra para el Empleo Fundazioa da kontratuaren esleipenduna, enplegu zentro bereziei edo lanartzeko enpresei erreserbatua. Horrez gain, Cibibox Iturramak Ukrainari begirada bat eskainiko du martxoaren 31 arte Nafarroko Erizainen Fundazioarekin elkarlanean. Eta azkeneko berrian, Enrique Maia alkateak Francisco José Briones Nafarroko Foru Komunitateko defentsako ordezkaria hartu du. Aire eta espazioko armadako koronelak, Bardeako aire kuartelaren buruak abenduan hartu zuen kargua. Eta gaurkoan, Sabin Kuadrarekin egonen gara, erran dugun bezala, San Ferminak 78 gogoan elkarte horretako kide da, hemen behin baino gehiagotan egon dena. Eta kasu honetan bertze kontu batekin, otsailaren 21ean, Iruñegi auzitegietan kereila kriminal bat aurkeztu zuten, Maria Concepción edo Gilek jasandako torturengatik. Orduan, gaurkoan hain zuzen ere, Sabine kontatuko dugu pixatu bezertan datzan guzi hau. Badakit, Sabin, arratsaldeon lehenik eta behin? Bai, arratsaldeon, bai. 1973an gertatu zela zerbait, hortik etorri zen, hor gertatu zen tortura kasu bat, Maria Concepcionek pairatu behar izan zuena, kasu honetan, zer gertatu zen urte horretan? Bueno, kontestua transizioan kokatu behar dugu, lehendabizi, eta justu egun horietan, hilabete horretan, hemen Iruña bazegoen fabrika importante bat, Greban, motor iberika izu zen, jende kanporatua eta denborarekin, elkartasun sare bat sortu zen, fabrika askotan zabaldu zen aurre egiteko beharra horren kontra, eta elkartasun greba orokor bat deitua izan zen hemen Nafarroan. Eta kontestu horretan, kokatu behar dugu hor Maria Concepción edorena, eta beste langile eta lagun batzuena. Sarekada importante bat ere, egun horietan, Concepcionekin batera, beste 10-12 lagun atxilotu zituzten, poliziek, eta kasualitatez, horien artean, Germán Rodríguez, gero, 5 urte pasata, poliziak eraildakoa, atxilotua egon zen. Orduan, sarekada zabala, fabriketan, auzotan, eta hola. Eta kontestu horretan sortu zen. Hemen Iruñerrian, nik esango nuke motor iberika izeneko greba hori, orain arte, agian igual, greba gogorragona izan da. Barrikadak edo non, auzotan, fabriketan oso mugimendu, langile mugimendua oso gogorra, oso fuertea zen, oso indartua, eta, greba orokor hori oso, ni soldaduzkan nengoen, eta gogoratzen dute Iruñeko gazte guziek, permisorik gabe, geratu ziren egun horietan, eta badaezpada. Orduan, pentsa, nolakoa zen giroa. Claro, urte horietan, gainera, haitut behin baino gehiagotan, frankismoa bera, bizkat kolokan ere zegoela, langile klaseak, bazuela ikaragarrizko indarra, arro mobilizatua zegoen, eta kontuz, hor, elite ekonomikoak ere bizkat izituak zegoen, nolabait ere pulsoa ez dakit ezaltzen langileen aldera makurtzen ari.
Bai, pentsa, nik esango nuke Burgosko epaiketarena aparte utzita, hau izan zela Euskal Herrian lehenengo greba orokorra, lurralde batean. Gainerakoak izan ziren, greba luzeak, gogorrak eta hola, baina fabrika batean edo eskualde batean kokatuak, horren mugatzen zen elkartasun laguntzak eta hola, baina hau izan zen potoloena, eta ez bakarrik Euskal Herria, baizik eta estatu osoan eredutzat hartu zen hemengoa. Sabin, garai horretan jadanik Euskal Gatazkak bazuen presentzia handia eta nolabait ere akusatzen zen terroristatzat olako gozetan parte hartzen zuen jendeari? Bueno, terrorismoa zen azken finean dena. Frankismoaren kontrako mugida guztiak diskursoa zen, el oro de Moscú, el terrorismo eta olakoa, ez da, oso mezu orokorra zen. Hori, kutsu fuerte bat emateko edozein gauzari, propaganda egiteari. Adibidez, kasu honetan, Concepción Edori akusazioa, jarri zioten akusazioa izan zen frapeko kidea izatea eta gero propaganda banatzea. Eta beste batzuek sarekada horretan atxilotu zituztenak, berdin, propaganda banatzeagatik atxilotuak eta egin zen greba, erregimenen kontrako hori zen terrorismo hutsa. Sabin, atxilotzen dute beraz, Maria Concepción edo bertzeain bertzerekin batera egun horretan, zer gertatu zen, tortura kasu bat da salatzen duzuena, ez dakit, badakizu zerbait, ez dakit nola izan ziren egun horiek? Bueno, Concepción Edok salatu duena, kereila horretan agertzen diren tratu txarrak eta torturak oso fuerteak, oso bortitzak izan ziren. Komisaldegian 5 egunez egon zen, eta egun oro, tratu txarrak eta torturak jaso zituen. Ezin izan zen zutik egotea, ez da ere, etzanda egotea, edo eserita egotea, egun osoan. 5 egun zutik. Bai, egun osoan zutik, eta horrekin batera tratu laidogarria ere bere emakume izaeratik. Es una puta, te vamos a follar, hori 5 egunen zehar etenik gabe. Hori izan zen. Eta kolpeak gorputz osoan eta batez ere sabelean. Horren ondorioz, min kronikoa geratu zaizkio, bizitza osorako, eta hemendik, komisalderekitik lehendabizi Iruñeko kartzelara eraman zuten, 5 egun hori pasatu ondoren, hor bilabete egin zuen, minak eta doloreak eta dena jarraitzen ziren, eta hemengo kartzelatik Donostiako kartzelara eraman zuten. Eta hain larria zegona ikusita, hortik Donostiako ospitalera. Hilabete egon zen bertan, tratamendu jasaten, eta diagnostikatu zuten desviación de útero y de vagina. Orduan oso fuertea, batez ere jasandako kolpeengatik. Esan dudan bezala, min kronikoak geratu zaizkio tortura horiek jasotzeagatik, eta hola izan zen pasatu zena. 78 aitzinera, beraz, min kronikoekin gaur arte. Gainera, Sabin, ez dakit ze puntuetaraino relevantea den, baina frapekoa izatearen akusazio horrek ez dakit funtsen bat bazuen. Bueno, kondena Tribunal de Orden Publiko, justu egun urte horietan, hori zen olako delituak epaitzen zituenak, ezta? Eta kondenatua izan zen bakarrik militantzia izateagatik eta propaganda egiteagatik. Hala eta guztiz, 2 urte egin zituen kartzelan eta gero libre geratu zen. Orduan, delituak frankismotik ikusita ez ziren oso horrak izan. 2 urte pasatzea kartzelan, hori izan zen azken finean berak jasan zuena.
Kereila honek, Sabin, zer suposatzen du? Zein da bere helburua, zer ekart dezake, konta iguzu pixkat? Bueno, kereila hori, lehendabizi, sumarian bi polizien izenak abetzen dira, eta lehendabizi bi polizi horien kontrako kereila da. Torturengatik eta tratu txarrengatik eta holaz da. Baina, horiekin batera, identifikatu ez ziren beste polizien kontrako kereila da, zeren azken finean, ruedak egiten ziren horre interrogatorioetan, eta horien kontra ere, eskatzen dena da, identifikatzea lehendabizi, eta gero horiek ere horren kontra ikustea kereila. Ez bakarrik hori, baizik eta polizi guzi horien nagusien kontrako kereila da. Zeren azken finean, polizi horiek egiten zutena, ez zuten egiten sadikoak izateagatik, baizik eta aginduak izaten zituztelako, komisario nagusietatik eta estruktura horietatik, ez da? Eta horregatik, kereila planteatzen da baita ere, nagusi guzien kontra, eta baita ere, Tribunal de Orden Publiko zeuden kide guzien kontra, fiskala, magistratuak eta hola. Hori da, funtsezkoa kereila. Hori dena egin edo onartu zuten pertsona guztiak, horretan ardura zerbait zuten pertsona guztiak horien kontrako kereila. Zer ekar dezakut demagun kasurik onenean, zer lortzen ahalko litzateke? Bueno, kasurik onenean, epaiketaren prozesua ireki, eta horren arabera, frogak aurkeztu, martxan jartzen da dena, eta Concepción Edoren aldetik esanen da, nik atxilotu polizi horiek hauek izan ziren, nirekin zeuden lagunak hauek izan ziren, lekuko izan ziren, banatu nuen propaganda hau izan zen, eta hau dira ospitalean izandako parte medikoak eta hola, zuk frogak aurkezten duzu, poliziaren aldetik ere, esango dute nahi dutena, baina harakatu egin beharko da gauza guzti horien epailearen aldetik, eta frogatzeko tortura horiek, ezta? Kasu honetan, ospitalean egin zizkioten azterketa eta den hori oso importantea izan zen, zeren esaten zelako, tratu horiek nahiz eta medikuek ez zuten ikusi gertatu zitzaiona, aurreko egunetan, asteotan egindako kolpeengatik izango zen, gorputz osoan zegona, poliziek izango duten, nahi dutena, erori zela, betikoa, ezta? Baina, eta froga guzti horiek ikusi ondoren, epaileak erabaki bat hartu egin beharko du. Kereilan planteatzen dena da, gainera, tortura horiek ez dela konsideratu behar kasu aislatu bezala, baizik eta kontestu batean sortu zela. Ez bakarrik greba orokor horren ingurukoan, 10-12 atxiloketa horiekin, baizik eta frankismoan momentu horretan gertatzen zenarekin. Eta frankismoan aurreko urtetan eta aurreko hamarkadatan gertatu zenarekin. Eta azken finean, esaten dena da, eta araututa da hori nazioarteko mailan, gizateriaren kontrako krimenak direla. Eta horregatik, delituak dira, baina delitu de lesa humanidad, gizateriaren kontrako krimenak direla. Eta beraz dute preskribitzen, hori da kontua. Eta hori onartuta dago, nazioarteko tratatu askotan, preskripziorik ez dutela, krimen horiek, eta ezin zaiola krimen horri amnistiari aplikatu. Orduan, planteamendu juridiko orokor horrekin egiten da dena. Horrek nahi du, Sabin, amnistiaren legea nazioarteko legediaren kontrakoa dela? Bai, eta ez du nik esaten, edo Concepción
edoke esate, baizik eta Estatu Nazio Batuen batzordeek eta errelatoreek, giza eskubideen aldeko errelatoreek, esan dute behin eta berriro amnistiaren legea talka egiten duela indarrean dagoen nazioarteko legedi horrekin. Eta horregatik esaten dute, eta 11 aldiz esan dute, gobernu espainolaren aurrean eta kongresuan bertan adierazi dute ezin dela amnistiaren legea aplikatu. Ez kasu horretan, ez inon. Hori da ona. Eta ez bakarrik onutik etorritako mezu horiek, baizik eta Europako Kontseiluak ere antzeko gauzak esan du. Eta gero, beste aldetik, instituzioetatik Amnistia Internazional baita ere, eta giza eskubideen aldeko erakunde asko gauza bera esan dute. Baina hau da behintzat orain momentu honetan indarrean dagoena. Sabin, ez dakit, olako kereia gehiago pentsatzen dute egon direla, eta badut uste zuek bera erratzen duzue, normalki artxibatu egin dituztela. Ez dakit kasu honetan baduzuen bertze esperantzik? Bai, orain arte, gu Sanfermitakoak Gerilla Argentinaren barruan sartua gaude, ezta? Bide hortatik 81 kereila aurkeztu dira eta kasu guztietan artxibatuak izan dira. Zer esan nahi du hori? Epaileek ez dute aztertu ere hor planteatzen zena. Eta bakarrik esaten zuena, hau kajoi batera. Aztertu gabe, ikusi gabe, zer planteatzen zena. Argudioa zeintzu ziren? Amnistiaren legea, alde batetik, esaten zuten egia izatekotan, amnistiaren legearekin, ezin da hori epaitu. Hori lehenengo argudioa. Bigarrena, zen da preskripzioarena. Bai, delitu izatekotan, aspaldin egin zela, eta orduan, kode penalak hartzen duen preskripzioaren figura aplikatzekoa da, eta orduan berdin, hori ezin da epaitu. Eta hirugarren argudioa izan da, nazioarteko araudi hori ez dela aplikatzekoa. Eta orduan, kasu guztietan, fiskal orokorra, estatuko fiskal orokorra, fiskal guztiei bidalitako instrukzioetan esaten zen, olako kerillarik ikustekotan, edo aurkeztekotan, ezin dela tramiterik, ezin ziela tramiterik eman. Eta, epaitegietako atarian geratzen zira, beti, aztertu gabe. Planteatzen ziren frogak egin gabe. Hori da gertatu dena. Ez dakit orain, Sabin, aldatu den zerbait ere testu ingurua hor, memoria demokratikoaren legea etorri zen, ez dakit zerbait aldatu da hor? Bai, guk uste dugu azken urteotan gauzak pitika aldatzen ari direla. Naiz eta auto guzi horiek bide berberatik joan, berri batzuk sortu direla. Zeintzu dira? Bueno, alde batetik lehen esan dudana. Nazio Batuen erakundeko batzordeek, giza eskubideen batzordeak, behin eta berriro esan dute hori ezin zela planteatu. Eta urtero, deklarazio berrirak. Eta, maila egiten du, azken finean, mezu horrek. Epaileen artean eta instituzioan baita ere, eta gizartean. Eta uste dugu, bere eragina izango duela. Ez dakigu norainoko eragina, baina zerbait bai. Bigarrena, izanen da, Espainiako judikaturan bertan, hasi direla gauza mugitzen, kasu. Azken kereilan jarri zuen Gerardo Iglesiasek. Bere garaian, PC Partido Komunistaren idazkari nagusia izan zen.
bera ere atxilotua eta torturatua izan zen han Galizian. Mehatzailea zen, bera, eta torturatua fuerte. Galizian, barkatu, Asturiasen. Asturiasen. Berak kereila aurkeztu zuen, gauza bera egin zuten beheko epaileek artxibatu, errekursoa eta konstituzionalera ailegatu arte. Eta azken sententzian, 3 bozka berezi egin zuten 3 magistratuk esaten onartzekoa zela kasua. Ezin zela artxibatu. Aztertu egin beharko zela. Ez zioten ematen arrazoirik Gerardo Iglesiasi, baina esaten zutena zen, ez, hau aztertu egin behar da. Ezin da, lehenengo momentutik, ate guziak itxi eta ez aztertu. Ez. Ateak ireki eta benga, batek eta bestek, zer dioten, zer froga duten, eta horren arabera ikusiko dugu, arrazoia duten, torturatua izan zen, ala ez. Eta hori ja, azken sententzian gertatu da epaitegi konstituzionalean. Eta gero zuk esan duzuna, hortxe dugu, abenduan indarrean sartu zen memoria demokratikoaren legea, eta bai gobernuaren aldetik, alderdi politiko horien aldetik, eta baita ere aldeko bozka egin zutenen artean, gauza bera esan zen, tonu handiagoarekin edo txikiagoarekin, baina mezua izan zen, lege berri honekin, ateak irekitzeko, justiziaren ateak irekitzeko aukerak handiagoak izanen dira. Eta batzuk esaten zuten, erabat irekiak izango zirela. Eta orduan esaten duzu, talde memorialisten artean nahiko kritikoa hartu zen lege hori. Baina esaten duzu, esaten duzu hori, froga dezagun abezan gertatzen den. Eta hauek izan dira, lege hori, memoria demokratikoaren legea onartu ondoren, aurkeztu diren lehenengo 5 kereila. Orduan, ikusiko dugu. Hombre, nahiago dugu, aldeko bozka egin zutenen arrazoiak gauzatzea, eta tira, aurrera. Eta ezezkoa ematen badute berriro, esatea, aizu, zer da saldu diguzuena. Ez dakit, gero gainera Sabin, atera zen kriminologia institutoak, atera zuen txosten ezagun hori, Nafarroan ere egin dute ikerketa, torturarena, 1960tik 2014, eta hor ikusi da, 5.000, uste dut 379 tortura kasu egon direla, beraz, ez dakit, behintzat kanpotik ikusita argi da, sistematiko izan dela tortura hemen. Orden ez dakit horrek ere bai, txosten horrek bertzen nolabait ere elementu bat gehitzen duen, bertze arrazoi bat, akaso kereila onartzeko, ez dakit horretan eragiten duen zerbait. Bueno, kereila honetan ez da holakori planteatu. Landu zenean, baina Concepción edo hori orain Paiz Valentzian bizi izaten ari da, ezta? Eta ez da hori planteatzen, zeren, esan dudan bezala, lehenengo arazoa ez da aztertzea froga, baizik eta justiziako, epaitegietako ateak irekitzea. Hori da lehenengo pausoa, ezta? Eta horrekin batera irekitzekotan, orduan, bai, datu interesgarria eta oso baliatsuak izango zen, komentatzeko, eta adierazteko lehen esan dudana. Kontestu politiko orokor batean gertatzen zena eta gertatu dena, kereila horietan salatzen zena, ezta? Kontestu orokorra, hemen, Nafarroan, Euskal Herrian, estatu osoan. Eta, klaro, 5.000, 6.000 tortura kasu Euskal Herrian, hamarkada horietan, zate duzu, hombre, esto no es, un caso particular, baizik eta,
kasu orokorra, eta kokatu behar duzu derrigorrez gizateriaren kontrako krimen horietan. Claro, hemen Sabin, ez dakit, sentsazioa da, nolabait ere, edo dena blindatzen dute, edo kontu zeren akaso irekitzen da meloi bat, ez? Pixket hori da kontua, agian, ez? Ez dela soilik gelditzen, ez? Maria Concepcionen kasuan, demagun, ez? Erabakitzen dutela aste hori aztertzen, claro, sentsazioa da, horra hasten badire, irekitzen diotela ateak, hori, ez? Ustelkeria haunditzin, nolabait ere. Bai, jakina, dudarik gabe. Azken finean, zirrikitu bat agertzen bada, zirrikitu hortatik pasako dira, bueno, hasiko da jendea orain 80 bat kereila aurkeztua dira. Baina zirrikituren bat ikusten badute lagun askok, esango dute, ni prest hortik ere jotzeko. Eta zirrikitu hori ja bretxa handi bat sortarazteko. Hori normala da. Lehenengo pausuak, kostata egiten dira, ezta? Jende voluntarioak bilatzeko, bolondrezak bilatzeko olako kereiletan eta olako arazo batean sartzeko, burua sartzeko horretan, que si el juez dice, que si deje de decir, bueno, temple handiko pertsonak izan behar dira, baina ja, zirrikitu bat ikusten baduzu, hortik joango dira berdin torturen kontuarekin. Zailena dira lehenengo kasuak lortzea, baina esaten duzu, que hay 300. Ostia, jendea mugitzen hasten da, gehiago, ezta? Hori normala da. Eta zuk esan duzu meloiarena, beste aldetik, estatuaren aldetik, jakina. Hombre, aterako balitz orain aurkeztutako bozkerilea horiekin epaitegi batean irekitzen badira ateak, hori izanen da, bai. Eske, klaro, gero ez dakit zer egingo zen, baina Espainiar estatuaren beraren, ez dakit, zutabe batzuk ukitzen dire, ez? Transizioaren inguruko errelato guzti hori, ez? Edabideek eta baita ere, ez? Epaileek eta alderdiek nola baita ere egin duten, ez? Blokeo hori, impunitate hori ezartzeko, karo, hasiko zen hori dena kolokan jartzen, eta baut sentsazioa Espainiaren, ez? Nazioaren beraren errelato ere bai, bueno, hor, kuestionatzen dela, erran nahi dut, ostra, gauza potenteak. Dudarik gabe. Sabin, ez dakit bukatzeko, esperantzatxu zaudela erran daiteke? Esperantzak ez dira inoz galtzen, eta areta gutxiago ari honekin. Orduan, egon bazara bizitza osoa hor, olako kontukin, baikorki agertzen gara, baikorki. Eta pentsatzen dugu, arrazoiengatik, nazioarteko mailatik izandako jarrerengatik oso potenteak, Europako Kontseiluak emanak eta Nazio Batuen Nazio Batuko erakundeek eta errelatoreek esana alde batetik. Gero, hemengo judikaturan bertan nola zirrikitu horiek agertzen hasi direla eta gero memoria demokratikoaren legean birtute horiek baditu, venga, gauza guzti horiekin, baikorra agertzeko motiboak, baditugu. Mai gainean beraz, Maria Concepción edo Gilek aurkeztutako kereila, berak 73an jasandako tortura kasu horrengatik, aipatzen duguna, tortura sistematikoa izan da. Herri honetan, beraz, ez alda erekitzen, olako zerbait onartzen bada, behintzat hasten bada hor ikerketa, ez alda erekiko meloi aski handi bat. Gaurkoan hemen, Sabin Kuadra, guzi hau kontatzen, San Ferminak 78 gogoan elkartorretako kidea denak, eskertzea kontatu diguzuen guziagatik eta zure denboragatik, beraz, ea, argia ikusten duzuen, Sabin. Bale, esker mila zuei. Zuri. Hauxean gaurkoan magazinean eskaintzeko genuena, bihar ere asteazkenean, hemen izanen gaituzue, seguru baietz.
Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. birgaitzeeraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.